Bai, nik uste partidu berezi izan zela, kopako lehenengo partidua, azkenen txapelketa berezia da bai guretzat eta bai zalentzat, eta goratzen du partidu zaila izan zela, behaiek gauzak zaila jarri zizkiguten, eta 0-3 emaitza lortu genuen, gaina gola sartzeko aukera izanuen, hasi egun politia izan zen. Pozik ez, azkenen enaiz jokalari bat gol asko sartze ditutena, baina kopan nik uste ondo partidu onak egin ditutela, 3 gol sartu ditut, gol bereziak eta espero du horrela jarraitza. Azkenen badakigu kopako lehenengo partiduak ekipo jentzat behaien bizitzako partidua dela eta azkenen diferentzia hori dago, kategoriko diferentzia hori eta azten zehar kopako partidua edukita nik uste mentalidade aldatu barra daukagula, behaientzat partidu oso berezia da, guretzat bai noski eta kontzentrazio puntu hori beti eduki behar da eta dakiguna egiten beti disfrutatzen eta garaipena lortzen. Goratzen du neurketa zaila izan zela baita, gaina zelai hortan haize asko itezon eta akordatzen naiz lehenengo zatia batez bastante sufritu genuela, behaiek talde ona zeukaten, ondo jolaste zuten futbolean eta garrantzitsuena garaipena lortu genuela eta hortik aurrera pausak ematen jungela baita. Azkenen sufritu zelaitik kanpo ez, da nahi duguna zelaian egotea eta momentu partidu hortan ez zitzaiten nuen aukera izan jolasteko eta azkenen ni beti indeten bezala kanpotio animatzen egon nintzen taldekidei eta nik uste partidu garrantzitsu bat izan zela ez. Oso zaila izan zen, zailtasuna jarri zizkiguten, 0-batekin uste genuen bukatu genuela partidua eta azkeneko minututan enpatatu ziguten eta nik uste Pablon goloi oso garrantzitsua izan zela, inflexio puntua izan zelako gutza kopan aurrera segitzeko. Azkenen beti nahi dugu ondo jolastu, partidu guztik irabazi ondo jolasten, baina kasu batzutan gauza batengatik o bestegatik ezin izaten da nahi dezun bezala jolastu eta nik uste garrantzitsua dela kopako kanporak eta hauetan garaipena lortzea eta aurten nik uste alde hortatio ondo gala. Nik uste hau gau berezienetako dela netzat ez, azkenen esan dezuna, partidua esan ondo hasi, 0-2 jarri zen behaiek eta gero bestuarion esan genuen reakzionatu barra geneukala, taldea partidu hortara arte ondo jolasten ari ginelako eta bakoitza bere maila ematen bazun garaipena lortuko genula seguro eta nik uste bigarren zaten ikusi zela taldeak erreakzionatu egin zuen eta gero penaltitan garaipena lortu genuen. Azkenen netzat egun berezi bat izan zen, nire lehen gola anoetan, azkenen txikitatik amesten duzu momentu horrekin eta nire golakin eta gero igorrenakin azkeneko minututan prorroga juteko aukera izan genuen eta gero penaltitan Unaiek lana eharki egin zuen eta garaipena lortu genuen. Kiston giro azkenen, zalen bultza beti sentitzen dugu, baina nik uste gau hortan oso garrantzitsua izan zela behaien bultza, azkeneko minutu arte lagundu ziguten eta guretzat hori azkenen oso garrantzitsua da eta ikusi izan ez. Igorren gola azkeneko minutuetan gero prorroga iristeko. Egia esan sufrimentu asko, azkenen burua momentu horiek etortzea izkizu guain dela 2 urte Mallorcan aurka gertatu zana eta momentu horiek zaiek izan ziren, baina nik taldekidei begiratzen nien eta banekien garaipena lortuko genuela eta ikusi izan Unaiek lan bikaina egin zola eta garaipena lortu genuela.
azkenen nik uste beste gau polit bat, ez? Egia da ezala partioa gure alde jarri eta bueno, bi bat horrekin nik uste Alexek penaltioi paratzea klabea izan zala, ez? Kanporaketa gainditzeko. Momentu horretan partidua behaien alde zeon eta bueno, nik uste geldiketa horrekin taldea erreakzionatu egin zola eta gero bi gol sartu genitun eta garaipena lortu genula. Bueno, egia da urte honetan batez partidua galtzen goazela eta taldeak oso ondo erreakzionatzen duela, nik uste hori bakoitzak bere mentalitatean daukela, nahiz eta galtzen joan partida irabazteko aukerak beti izaten ditugula eta bueno, nik uste taldeak alde hortatio lana oso ondo egiten ari dela eta partida horretan batez baita ikusi nintzen. Sentitzen genuen, ez? Partidu hasi aurretik zalek hoteletio jetxe ginenen antzeuden, guri animatzen, zelaian bai zale pilo bat juntzien partida ikustea eta notatze genuen, ez? Zaleak gu momentu honean geudela, kopak berezia zela eta pausoak ematen segin nahi genuela eta bueno, nik uste nire asistentzia horrekin Gonzalo berdinketa lortu zuen eta gero horriren golarekin garaipena lortu genuen eta baita oso berezia izan zen. Azkenen nik uste Realen 11 urtekin sartu nintzen eta bueno, momentu hau bizitzea txikitatik amesten duzu, semifinalak, San Mamesen, derbia jokatzen eta gainera gola sartzeko aukera horrekin, bueno, nik uste momentu oso berezia izan zala, bai netzat, bai familia guztintza, lagunentzat eta bueno, batez baita nire aitantzat, ze bueno, guain ja ez dago hemen, baina nik uste hor goitikan baita sentitu zuela momentu hori eta bueno, egia esan oso berezia izan zen netzat. Esan dezuna, momentu oso berezia, azkenen horre ikusten dut hemen argazkia Realeko eskudua muxo ematen, azkenen sentimentu hori txikitatik maite izan dut eta bueno, momentu berezietan protagonista izatea oso berezia da, arroeteka eta egia esan oso politia izan zen. Egia esan egun borobila, ez? Bagenek egun pauso batea gerela final horta iristeko eta bueno, notatu zen, ez? Zubetati batea ginenetik zelaira iristeko zale guztien bultza sentitu genuen, ano eta iritsi ginenen rezigimentu hori nik uste bizi izan duan hobenetariko bat izan dela eta bueno, partidu bikaina egin genuen, kanporaketa gainitu genuen eta finalera pasa ginen. Kisto momentu politi izan zen, ez? Azkenen taldeki guztik zaleekin disfrutatzen, zelebratzen finalea pasa ginela eta bueno, nik uste berezi izan zela azkenen final hori irabazitako ez genuen esan zaleekin bizi izan eta nik uste garrantzitsua zela finalea pasatzea zaleek mezi zutelako baita. Bueno, gogoratzen dut, ez, Sansen nengoela urte horretan eta Zubietan gerela eta hor zeta zazpitio atea zienen dana horrea gerturatu ginen animatzea eta beti momentu horretan amesten duzu, ez, momentu bizitzeko aukera izaten dezun eta bueno, zorionez aurten momentu bizitzeko aukera auket, esan arrotasune da hitze eta bueno, nik uste Sevillako 18ko partidua zaila izango dela, azkenen Atletico Madrid oso talde ona da, baina bueno, nik uste daukagun taldeekin eta zaleen bultzadekin gertu egongo gala garaipena lortzeko. Ametsak egi bihurtzen nahi diela, ez? Esan ditena, beti Zubietan sartze zeanetik momentu hauekin amesten duzu
Zaila da, lan asko inbarra dago, baina bueno, nik uste bide honean noala, aurten 100 partida jokatzeko, osea 100 partidan zifra iritsi naiz, egia esan partidu asko die eta Zubietako mutil batentzat oso berezia da eta bueno, espero dut bain horrela jarraitzea. Bai, azkenen laguna, familia, jende guztia, baina eguno iristeko deseatzen dago gure bai, partidu oso berezia dalako danontzat, eta bueno, nerviosismo puntu hori beti dago, baina bueno, nik uste danan bultzadakin gertu ongo gala egun handi bat izateko.